pista asko ematen ditu, bostak eta sistema kolokan jarri baitu, sistema informatikoak ez du funtzionatu. Poliziak atxilotu itzazue! 10 urteko zigorra jaso dute. Egoera ez da zera bueltatuko. Hauxe da metodoa, hauxe da metodoa, abestu, hauxe da metodoa, harmonian, hauxe da metodoa. 10 urtez, kondena guk erabakita tamanez. Hementxe presoade, karte honan, hemen gaude preso dienak dira errugabeak, gizartean kartzela. Gizartean kartzela, gizartean kartzela.